Hainbatetan agindu diguztuelako dakizue, ez dugula bizigaren artean obedituko. Hainbatetan porrot egin dugulako dakigu, zeinen eder den garaipen ametsa. Ezkinen mundu honetara obeditzeko jaioa. Atzo eta gaur, berdinak ditugu matxinatzeko arrazoiak. Gazte ziren eta gazte gara. Mundu berri bat nahi eta behar dugu. Euskal Herri askea nahi eta behar dugu. Independentzia, sozialismoa eta feminismoa. Haiek egin bezala, altxatzen gara egunero. Gure oraina dugu borrokatzeko. Historiako egunik ederrenak idazteko. Gure baitan dago mundu berri baten ametsa. Guk egiten ez badugu, beste inork egingo ez duelako. Bulkada berrien beharra dauka Euskal Herriak. Gazte, bulkada berrien. Iragana etorkizunez idazteko garaia da. Maitasun, konpromiso, erantzukizun eta eskuzabaltasunerako garaia. Iraultzara deituzuen oihuaren oihartzuna entzuten dugu. Gaur, inoiz baino oztenago, kaleetan. Gaur, inoiz baino argiago, gure baitan. Borrokarako dei eginaz, irrintzi bat dabil.